Kirola egiten ez baduzu, nahi ez duzulako da. Eta ez duzu zertan gimnasiora joan beharrik. Edozein leku egokia da kirola praktikatzeko. Ez, entrenamendu plan bat proposatzen dizugu. Egun bakoitzeko, kirol mota bat. Walking, ibili, askaltzeko orduan, apaltzeko orduan, klasetik irtetzean. Edozein momentu ona da. Pauso arinean ibili eta etengabe. Ezin hobea, egunean 20 minutu ibiltzea izango litzateke. Estepin, saiatu alduzunean eskailerak igotzen igogailua erabili gabe. Ikusten dituzun eskailera guztiak igo, metrokoak, lanekoak, etxekoak eta aurrean jartzen zaizkizun guztiak. Dantza, kirolik osasuntsuenetariko bat da. Beraz, gustoko musika ipini eta nahi duzun moduan mugitu, gutxienez ordu erdi. Tai chi, disiplina hau edo antzeko beste edozein ikasi, eta kalean praktikatu zure kontu. Mota honetako praktikak, gorputzeko energiaren zirkulazioan laguntzen dute, egonkortasuna eta oreka hobetuz, forma fisikoaren egoera eta osasuna orokorrean. Jogging. Korrika egiteak, posible bada parke batetik, tentsioak kenduko dizkizu. Duela asko korrikarik egiten ez baduzu, edo forman ez bazaude, 10 edo 15 minutu korrikan egiten hasi eta gutxika denbora gehituz joan. Bizikleta edo patinak hartu eta leku egokia aurkitu disfrutatzeko. Asko daude, onena, ordu asko pasako dituzula entrenatzen konturatu ere egin gabe. Luzatze ariketak. Igandea, une egokia da erlaxatzeko, luzatze ariketak egiteko edota meditaziorako. Zergatik, zure muskuluak erlaxatzen dituzulako kirola egin eta gero, eta gorputza eta burua prestatzen dituzulako berriro ere hasteko.